Hollywood eta Marilynen aipamenek izarrintzez busti pentoka eztietara eramaten ninduten, haurtzar osoan zaintzen dituen hartaldengana laburki erranik. Bidez bide oroitzen naiz, ara Perezen imitatzera lerratzen naizela bapatean. Bordak askoan hartzain nengoela, irrati aldamenean, Eve Rugierek Marilyn Monroeren suizidioaren misterioa kontatzen zidala, purpura koloreko arropaz jantzteko ohitura zuten star horiek goraipatuz. Orduko Associated Press agentziako agiria berriz irakurtzen baldin manuen, irratiko ahotsak eta haziendainapurren marrakak jagoitik belarrian oiar, galbidean erratu emazteki baten biografia nire nezakeen. Bideoak hori eta eder, Marilyn Monroe Hollywoodeko bizitza kitzikagarriaren ikur eraginkora. Tragikoki izan da igandean. Oean etzenek atzeman dute biluzik. Menturaz bere buruaz beste egin du. 36 urte zituen. Stara, zain beheraldean aspaldi honetan, eskuetan zetxikion telefonoaren bezagiari. Urbidean loegailu horitxoak. 20. mendean hiltzeko elementu erakargarrienak agiri motzean kausitzen dituelako, urrutizkina, lexomil eta herria astekariko azalpen nekrologikoen aierua halaber, idazkiak erabat berazten ninduen. Gauez zibiltarinen bilenetan, bilkuraz bilkura zehazkiago, Normaian Anderea ardura neukan gogoaren zirikari. Emile Zola bera asmatzera usartuko etzen haren bizipen sufritua. Abandonatu aurra, Gladys ama deitzea debekatzen ziotena, 9 urtetan Murray Kinnell aktoreak bortxatu zuena, umezurtegi hartze familiaka erabilia, DiMaggio eta Arthur Millerren emazte baliatua, JF eta Bob Kennedy anaien amarte purtzelikatua, ondorioz, CIA eta KGBek kontrolatua.